Kaixo lagunok, orain honetan irakatsiko dizuegu nola hasi idazten eta argitaratzen WordPress kontu batean. Izan ere, gehienetan blog bat egiten dugunean diseinuan oinarritzen gara gehien bat, baina garrantzitsuena edukiak dira edozen blogetan. Beno, nola hasten den idazten eta argitaratzen irakasteko lehenik eta behin gure WordPress kontura jo behar dugu eta saioa hasi. Baina hau egiten dugunean, hasierako orrialdea aterako zaigu. Hementxe bertan ja, ikusten duzue QuickPress kutsatxoa, hemen azkar edo bai harin idazteko, azkar idazteko kutsatxoa da. Ez dago editatzeko botoirik, baina bai multimedia jarri dezakezuela, eta azkar presa baduzue edo, hemendik argitaratu dezakezue sarrera bat. Baina erosoago egin nahi baduzue, ezkerraldeko menura jo behar duzue. Hementxe, bidalketak atalean, gehitu berria jarri behar duzue. Gehitu berrira joan, eta hementxe bai. Hementxe ja ateratzen zaizkizuen, testua editatzeko botoiak. Letra lodia, etxana, edo estekak jartzeko botoia. Beno, lehenik eta behin, badakizue hemen goian azaltzen dela kutsatxo txiki bat, hemen titulua jarri beharko dugu. Oso garrantzitsua da ze titulu aukeratzen dugu, gero SEO-rako garrantzitsua izango dela, baina gero SEO atalean azalduko dugu hau. Kutsatxo honetan ja, erosoago idatzi dezakegu gure edukiak. Garrantzitsua da, era bizualean jartzen badugu, era bizuala, hau da, ezta? Letra lodia jarri nahi badugu, holan egiten dugu, botoia sakatu besterik ez dugu egin behar. Baina, HTML5 horrelako hizkuntza erabili behar da. Agian, hasiera batean zailagoa da, baina gomendatzen da HTML5 erabiltzea, zeren nabigatzaile guztientzat gero zuk jarritakoa berdin geratuko da. Era bizualean egiten baduzue, beste batzuetan, nabigatzaile batetik bestera aldatu daiteke egindako guztia. Eta beno, behin kutsatxo honetan idatzi dugula geure edukia, kategorietan sailkatu ditzakegu, sailkatu gabeak edo beste atal bat gehitu dezakegu, eta oso garrantzitsua bai, etiketak jarri behar ditugu gure sarrerakin lotuta daudenak. Adibidez, kazetaritzari buruz sarrera bat egiten badugu, etiketetan kazetaritza jarriko dugu. Kazetaritza edo multimediatasuna edo dena delakoa, zeren gero SEO-rako ere, hau da, jendeak informazio antzekoa bilatzen duenean Googleen adibidez, zeure sarrera agertzeko probabilitate gehiago edukiko baitituzu. Beno, ben hau eginda, edo, hemen ere badago botoitxo bat media gehitu jartzen duena. Beste atal batean ere ikusiko dugu nola hori egin daitekeen. Eta, behin hau guztia azalduta, zirriburu bezala gorde dezakezu botoi honetan emanda, aurre bista ikus dezakezu nola geratuko litzatekeen edo argitaratu edo sakarrantzira bota nahi duzun bezala. Eta honekin amaitu dugu nola argitaratzen eta idazten den ikusten. Hurrengo arte.